Telebistako ikusentzule ongi etorriak Zarauzko Telebistaren kirol erretransmisio batetara eta gaurkoan ongi etorria berezia rugby zaletu gusia izeren Durangotik eskainiko dizuegu Durango eta Kezkila Jatetxea taldearen arteko partidoa. Senior mailako norgehiagoka dugu, atzo larun batez ospatutakoa eta pixka bat partido honen goraberak nondik norakoak izan ziren jakiteko gurekin dago bertan jokalari izan genuen Joseba Etxebe. Kaixo, Joseba, arratsaldeon. Bueno, Joseba, partidu hazi horretik aspaldian aigia aitatzen denboraldi polita egiten ari zaretela aurtengoan eta Durangorekin bazen duten alako referen bat, oentzat partidua gogoz jolasteko asmoa partidua hazi horretik, ezta? Bai, bueno, guri asko interesegun puntu hauek, hirugarren puestoan gaude, ascensoako burrukatzen, da, bueno, bihar-eskoak ginen. Da, gero aparte gertatzea, Durangokin alako pike badakau, lehendikan gertautako olako arazo batzu batikan, da, bueno, partido bero-berua. Bueno, ikusi besterik ez dago, Durangoko rugby zelaia, zelaia deitzea dela besterik ez. Zeren, Zarauzko ondatzan entxura gehiago dauka, horrek zer egin dauka kirolaren partidoan bertan. Bai, ondarrezko zelai badek, eta dek asko ze pixutzu korrik aiteko eta asko ze okerro dek. Eta, bueno, gero eroritzeako momentuan da arrastak eta gehiago, eta gero hautza sakak asko zelai honek. Ikusiko dugu, jendiak korrik joan bezala kriston hautza altatzeala. Eta begitako, eta, bueno, baina bestela, bueno, ez tege problema. Bueno, Zarauztarren jokalari izenak aitatuko ditugu labur-labur. Iñaki Orregozo, Lazaro Valentziaga, Imanol Pildain, Joseba Etxabe, Juan Angel Iriondo, Ibon Zinkunegi, Gregorio Aldabalde Treku, Unai Odriozola, Iñaki Osa, Jesus Amatriain, Iker Lopetegi, Mikel Zumeta, Iker Uretagoiena, Gaizka Zulaika, Gabriel Sánchez, Manuel Pelaez, Ibon Osa eta Francisco José Zenteno. Epailea, Luis Bustindui Rodríguez genuen. Eta, badakigu, futbolean gertatzen da, itxuraz, rubian ere bai, Bizkai aldean epaileak nahiko etxe zaleak izaten omen dira, ezta? Bai, hori gertatzen da Bizkaira jutea bagoitzi behar. Gio pentsatzaia beha egoneak ikusperatzen zegenean berdine izango guela hemengo gatikan, baina bai, gertatzen da Bizkaikua nahiko bere itxe aldea zitatze guela. Bueno, Joseba dena aitatu genezake dagoeneko epailearen lana, partidua ja zuek emaitza badakizuen oski, eta zen nolakoa izan zen bere lana? Bueno, arbitroa etzan oso ondo, honesteko oso ona, baina, bueno, etzian resultauan kulpa asko egan duki. Ikusi diago hor, tuxo horretan, azken bai joan den azteko partidoan, Zarauzko Telebistaren bitartez laburpentxo bat ikusi izan genuen, eta orain ere, jokaldi nahiko berezia, tuxean jokaldi batek beste bat altzatzeik, ezta? Bai, guain arau berriadek, jokalaria baziok, salto ditu momentuan eutzi eta goraka igotziaz. Leheno ez zuen hori ascensor deite ginen, golpe guain permitituta ziok. Orduan guain asko ze, bueno, fijuak izate ditut tuxak, ez ditu golako burruka egon. Atakatze una, badaki noa jungoan baloia, eta orduan jokalari horrei altzatzeko, kriston errestasuna dakae, eta defentzan da ona, asko ze salduo dao. Orduan teorian tuxak guain seguruago dira talde bakoitzan. Beno, dena den, joan den astean bera-berak egiten zuen, gaurkoan Duranguk ere egin du zuek, baduzu ditura jokaldi egiteko? Bai, guk egitegiago horrenengo saltadoriak egiteik. Ni bigarrengo saltadore bezala natxok eta bigarrengoak inezti hau praktikatzen, baina horrenengoekin, bai. Hortze daukago... Tuxe arteia eta horrenengo ensaioa deguri hau. Eta lehen ensaioa Iñaki Orbegozok egin du, utz eta boz, beraz, partidoa hazi bezaila izer, ondo ipintzen ziren hor gauzak, ez da, Joseba? Bai, hasiera guan, horrengo minutua, ensaiatutako jokaldi batuan, baloia tuxian atzea, eta aurretik dauden pilierrak, zirkulo erdi bat einaz, hartze ditu baloia hartu unan albotikan, da, bueno, ez bade gor hirugarren linea, ez badik saltatu eta momentu hartan ez badik gelditzen den jokaldi bat barraino sartzekoa, eta ondate guan. Honelako jokaldiak aitatu dek prestatuta izaten dituzuela, baina gero zelaian nork erabakitzen dik prestatutako zein jokaldi egin behar den? Generaian mele erdiak, Zarauzko taldean mele erdiak. O bestela beste talde batzutan izatek baloia botatze dunak, talonatzailak. Iñaki Osa,
Bai. Jaurtik eta eginaz, Ez du. ez du asmatu, beraz, utz eta bostekoarekin mantentzen da. Jaurtik eta hori egiteko, normalean jokalari bat izaten da prestatua, ez da? Bai, normalean batek edukitzei gola ostiko hona eta harrekin saiatzeik eta gaurko egun honetan etxien asko ikan asmatu inakik, baina bueno. Dena den, markagailu ekutu duzue partido hasieran Durango Kutza, Kirkila jatetxeak bost hasi zela, ondo Zarauztarrak baloi hori ateraiaz, eta hortzen ditugu Durangokoak. Eki ginen erruba du partido hau jokatzian dek bere joko horta eroi, osea, Durango de talde bat, ostikoak oso ondo ibiltzekena, asko gustatzen zaio baloia gora bota eta presionatzea jotzia eta oso gustu ibiltzek olako partido erabatian da. Guk ginen hor, errupixka bat eki ginen bere joko hortan eroi ginen. Eta guke baloiak hartze ginen bezala ostikoa bota eta hori gure delanterantza ez zegona, pixuko delanteraek eta gaina, bueno, bestia goituago, sabe, joko horta, ostikoa gora botatzeat. Hor, Josebak adierazitako jokaldia, ostiko zatera dute Durangarrak berriro ere. Bai, behan amarra oso ostiko honazakak, aperturak, eta gure kaletako bat izan nuen, ez presionatzea gizon horrei. Olako talde batien dakakenean gizon bat hor maizte ostiko emateituna eta ondo emateituna, euki behar ditu beti zure linea hor presionatzen gizon honei eta tercerak ebai, da ez ginen oso ondo ino. Dena den itxuraz bintzat hor, bai, hautza eta baita beroa ere, ez da? Bai, bero itezian. Euskia. Hor partziala pitatu dituxean, legez joan berri baloia pasilloan erdira eta alde batea gure aldea hunde baloia eta... Arrola izan da bai, garbi asko ikusi da baloia erabat beltzen aldera joan dela eta epaileak melea adirazi du Luis Bustindu dela gora ezagun epailea eta ostikoa orain baloia jokoan Durango kipini du. Hor golpe pitatu ziuk, meleen lege berria dek, tercerak izin diek erten baloia artez. Meletikan, da orduan gure tercera presionatzeko gogorrekin, baloi alte baino pixka lentzio jaikidek eta golpe pitatu ziren. Tux berri bat gogora dezagun, holendik ere utz eta bost markagailuan Kirkila jatetxea aurretik dugula. Haien tuxea beti igualaitu horrengo salta horiei da hilo egiten diek. Hor ikusi duzu, Baina, bueno, nahiko ondo defenditu ginen gauko ontzen tuxeak. Naiz da behaiek baloia irabazi askotan, etzien garbi irabazte. Eta, bueno, garrantzitzu hori da. Pizka baloia sorteatzea, behaiek hartu duela, baina aukera bintzat izan dut. Baloi hori errekuperatzeko. Iñaki Osaberak ostikoz baloia bidali, metro batzuk irabazi nahian. Bai, baina 22 kanpo zeon, da orduan baloia zuzenian nola erten duen, ostikoa botaun paretik ateako datuxea. Ikus ezagun oraingoan Zarauztarrak lehen aipatu dugun jokaldi hori egiten duten. Tuxaren jabetza Durangoren eskuetan da. Eta ederki asko oraingoan Zarauztarrak. Eta bai mola de baloi hori dikitziko. Ondo presioa hor Durangoko taldearen eskutik. 17 zenbakia. Eta ensaioa gainera erdikaldean egin du Alex Eskota. Genuen Durangoko jokalaria, beraz markagailuan bost eta bostekoa eta gainera erdiratze horrekin ostikoa ere errestu egin du. Porkalea handi bat indiau, ostikoa botatzen gure hori eta bitik anartetzeko, Durangokoa ondo presionatu die eta baloia, naiz da olako kasutan, salto eginen baloia aurre eroi, ez te konsideratzen aban, ez te konsideratzen aurrea botakela, bakarri, impulsoa indekenien blokeatzeko baloia.
Ostikoa orain Gotzon Gomezen esku dago, ezkerrarekin jaurti, eta primeran ikus daiteke bezala lortu du, beraz, 7 eta 5 markagailuan aurretik, Ostiko jaurtik eta hori blokeatu ondoren, etekina atera diote Durangoarrak jokaldi horri, eta markagailuan aurrean ipini dira. Nik uste Durango jokua dela, nemo guztien Ostikoa. Amarronek iteuna, bai golpeetan, bai kasumatezien oso ondo ibiltzek, eta joku irikinean, golpe, Ostiko luzia botatzen, ba. Bestela, Joseba, zelkapenean, nola zabiltzate bai zuek eta bai Durangoarrak? Guk momentu hontan, 3. gindua zen, Hernanikin empatauta, baina guk aurretikan, 3. Eta Durango akzetik zikuan. Durango zikuan 6. Eta puntu desentera. Orduan nuan partidoa gogorretakoa, beti Durango gogorra izatek, eta baino, irabaztekoa. Irabazi beharrekoa. Hortekoan liga maieran nola dago, zeintzuk iotzen dira? Fase de ascensoa klasifikatzeitu aurrenengo biak. Gure ligan gertatzedek aurrena dijoanadak Getxoko 2. taldia. Eta Getxoko 2. taldia nola goian beste taldia dokan ezin digio. Orduan, 2. eta 3. izango jau aukera iotzeko. Beraz, Zarauztarra badute aukera fasea ascensori jobazteko. Oraingoan erazoa Durangoren aldetik izan da, iaia lortu dute euren helburua. Azkenean ondo defentsa lanean Zarauztarrak. Eta melea Kirkila taldearentzat izango da, Ostikoa. Eta Gaizka Zulaika ondo hor, Durangar jokalaria geldituz, bultzakada horren bitartez kanpora bidali ahal izan du, eta baloia orain Zarauztarrentzat izango da. Ondo baloi hori Zarauztarrak. Atera dute. Golpe pitatu zigor Durangokoai bere defensa horreuta zeolako. Mol batian, reagolpamento batian, defensa onbiardik moleko bere gizonan azkenengo hankan atzetikan. Eta presionatzeko joera horretikan, aurreatik ditu ikusten da. Bai, gainera ikusiaz lehenko jokaldian ensaioa, edo marka egin duten jokaldian presioaren ondorio izan dela, agian horrek ere bultzatu egin ditu. Oraingoan lehen bailen metro batzuk aurreratzera. Ostikoak metro batzuk eman dizkio Zarauzko taldeari. Eta Lazaro Valentziaga baloiaren bila. Tuxa bera Zarauztarrentzat. Ea nagusitzen diran. Bigarren hortan Joseba bera izan da jabetu dena. India leheno marka inian jugaldi beha. Bigarrengo gizona ituzian baloia bota. Eta honek aurretik handatu zen pixiko gizonai baloia lahatzio galuan. Hau puskatu dezaten. Gaizka Zulaika bizkortzi joan hor, baina ez zegoen inolaz ere baloi hori harrapatzerik. Zuzenean kanpora joan baita. Ostikoa bota lanparetik anateko atuxe, Durangontzako. Alberto Zañudo, bi zenbakia baloia jokoan ipintzeko prest. Eta ea horrengoan zenolako jokaldi egiten diguten tux honetan. Berriro ere ikusi duzue, zein edarki altza duten euren jokalaria. Hori guain, asensoria guain permituta honek normaleko jugada dek, Atakantia beti guztan bentakak baloia hartzeko. Eta orduan intia dakana defensa bakarri ere, desikilibratu pixkat, intentatu aurre oso saltu hain, da bestia zea hori, kinu hori itia, eta baloia ez duen garbi harrapatzen. Eta sorteatu itean baloia hor. Zarauztarrak ederki atera dute hor. Pena izan da, asmoa hona zen hor. Kambio, alde, hemen,
Berriz, mol bat, baloia hortzio, ondo, kontrolauta gure batikan. Zarauztarrak atera dute baloia. Ikuste zautza alzatzea. Gubultzak aguaz, baloia guzak agu hor barruan kontrolauta, lurrea botazuek, hori berez golpedek, baina arbitrak ez. Berriz, Pildain baloiarekin. abierta bat egiten dio, baloia hoi, eta zabaldu egiten dio. Hor da aukera Zarauztarrentzat. Eta bai, oraingoan lortu dute. Gabriel Sánchez izan da marka lortu duena. Eta 7 eta 5, 10 barkatu. 5 puntu gehiago eskuratu bait dituzte. Oso jokaldi polita izan dek, ikusiek hor 3-4 aldiz delantera puskatu diau, abiertak egin dizkiau, baloia onda bate dio batzea. Eta azkenien, defensa behan aia puskauta zeonian iriki diot 3 laurdenetakoa, eta izkinatikan sartu inditu. Oso ondo egindako jokaldia beraz. Bestela, Joseba, hor ikusten dugu jokalari bat minatuta. Partio amaieran, arazo asko izaten dituzu edo beste kirolen mailan izan daiteke bukatzen zaretela, lesio aldetik edo mina edo... Mina bai, golpiak eta asko, kontaktu asko zidok eta orduan golpiak eta lesioa handiak ez ditu beten. Oen gontan, hau igonek lurra eroitzakuan lepua bihurritu inzian pixkat. Iñakiren jaurtiketa eta zuzenean gaizki. Ez duen bere arratzaldea itxuraz Iñaki Osak. Eta markagailu ez da mogituko denaren aurretik. Erkila jatetzea, 7 eta 10. Zerbikaletan grakateko bat hartuko zian. Dena den ikuste duzuen bezala Ibon Zinkuneki jokoan jarraitzeko moduan zegoen. Netaria ikuste Durangoko arbitroa jertxe belarria jaten dema guztian. Hori Bizkaian asko gertatzek. Eta arbitra permititu itezio. Ikusi dugu bai garbi asko baloia ateratzea joan jokalaria. Boton Gomez epailearen aldamenean berriketan. Burua berotuz. Euskiaren eragina gutxi bada ere, bada ez bada. Ondo Zarauztarrak atera baloia. Iñaki Igluze. Baloia kontrolatu duena Alex Eskota izan da. Hor kontrol txarra Zarauztarren aldetik. Segundu batzuk galdu dituzte. Baloia erori inde, baina atzeak erori, beste gaurrak erori. Jokaldia segindik eta 22-tikan. Tuxia hostikoa. Eta berez, zelai erdian gabe. Zelai erdiraino, hori da. Baina konturatzei Durangoko jokoa beti iguala de hostikoa. Bai, baloia ez dute eskuetan eramaten, gehienetan 10 zenbakia Boton Gomezen bitartez hostikoa eta metroak, Tuxaren bila, metroak aurreratuz. Berriro ere, ezkerrez hostikoa. Eta 17 zenbakia Alex Eskota izan da berriro ere. Ezkerra galo horretatik baloi hori harrapatu nahi izan duena. Honeko joko bada honian mamagozta eta die galekoa, behar dio atento, zelai asko kubritu behar diek. Baloia seguruak hartu, berrez kontratakia lantzatzeko. Eta gaur kontan guiak ez zituen oso finibili. Tuxia horre iraba ezin dio, edo garbila baina. Eta arazo asko, ikuste presioa oso handia dela Durango aldetikan, da guk ez da baloiak atea eta tenek eitzuk hor limitea. Horrengoan ere ia baloi horretara heldu zen Durangoko jokalaria. Garbi dago beraien jokoa zein den. Tuxean berriro ere adarki asko atera dute Durangarrak. Baloia oraindik ere Durangoren eskuetan dago. Ondo orain Zarauztarrak.
Eta tuxa, adierazi du Luis Bustindui Rodríguez, epaile bizkaitarrak. Zazpi eta 10 zarauztarrak aurretik markagailuan oraindik. Baloia busakau. Iñakiren ostika da. Ez dute hor, baloi hori hartzerik izan. Orain bai. Hori kale handia. Rubian aidian dizazten baloi hauek garantitu narek aidian harrapatzea hori. Behin lurrea junezken nola eudakiken baloian formatikan noa jungoan. Askoza arrezkutuago dek lagatzia botatzen baloiai. Inbiarekena alden moduan dek aidian hartzia. Bi jokalari joan dira, eta itxuraz azkenean ez dira ondo konpondu. Baloiak ez egin, eta Josebak aitatu bezala, botearen ondorioz gero ezin izan dute kontrola behar betzain ondo egin. Falta izango da. Eta jaurtitzailea, bizkoaren bezala, Gotzon Gomez, 10 zenbakia. Durango taldean. Guztegia zelai erditik gara idala botatzen ostikoa. Zuzenean jaurti du. Eta lortu. 3 punto beraz, eta markagailuan berdinketa. Jaurtiketa etzen erraza, nahiko erdiratua bai, baina urrutitik. Eta justu bada ere, garbi dago. Josebak aitatu bezala, Gotzon Gomez 10 zenbaki hau ostikotan trebea dela. Eta horri partiduan zeharatekin ateratzen ari da ziren. Oraingoan, arrazoi gehiagorekin ikusi duzu egia zelai erditik jaurti duela. Eta zigorreko golpe hori 3 punto gehiagotan bihurtu. 10 eta 10 berdinketa beraz. Tuxa zarauztarrentzat izango da. Eta hemen kaldi beste preparatu bat egin nahi diau. Azkenengo gizuna tuxekoa ertzen indala atzea. Eta nahi dio baloia hartu, baina horri deuan bigarrengo saltadoriak asuntan nik baloia hartu, behatzi eman, behatzi ja amarrai, amarra defensa fijatze joan, hirugarrengo hori kanpoan gelituan hori bera botikan pasa eta, puskatu, bide hori guan. Tuxia gaizki hasiek eta jokaldi dana. Puskatu esaten dekenean, pixka batek, oizko norabidea aldatu, ezta? Normalean, horrel kasu hortan ezkerretik eskubidea izango zen jokaldia, eta puskatu, zartu eta ezkerraldea, ezta? Sartzia, behaien defensa gainditzia, eta ia behaiek haiditu korrika atzeaka. Hori oso garrantzitsuek, ibaloiak akenian, metroak aurreatzia, eta horren behaiek junbiar rekulatzen atzeaka, eta horren defensa asko ze komplikatu egiten dek. Eta, claro, erasotzailea nola horrek adijoan bentaja askosakak. Eta beraiek gainera itzultzen ari direnean ezin dute jokoan sartu, ezta? Hoidek, beren zelaia aldea junbiar die eta handikan sartu. Hortako inbiardek, ja, ibaloia oen bezala, puskaturik eta haiditu atzeak korritzen defentsa, Bide garrantzitsena. Hortxe ditugu, zarauztarrak, ezkerraldera, ondo ebaki hor. Zartuek, abierta bat, baloia eta goiu beste aldeaka. Beste aldera. Iñakitzu. Beste gain interesanti izan, ikusi, gelditu baituk berriz hasitako tokian, ez hau puskatu inerrez. Defensa kolokauta segiturik. Horren zaildu itek. Erasua. Defensantzako asko zeharrezo goek. Melea Durangoren eskuetan, ostiko berri bat. Eta ikusi duzue berriro ere, ikusleen artean ere erori ingo zitzaiola entzunal izan dugu. Arrela izan da. Eta erorket horiek dira azken finean gero markagailuan gorabera sortarazten dutenak. Zeren segundu bat edo bi orgaltu egiten dira eta horiek gero oso garrantzitsuak dira. Tuxa izango da Durangoko taldearentzat.
Onerako tuz batean, Joseba, zuek ere ezin duzue jokaldi berdin egin. Hau da, beste gizon bat altza eta pixkat oztopo gehiago ipini. Bai, baina ez dakik noa jungo dan baloia, behaiek nola duken bere klabiak, basekin noa jungo dan baloia eta zugara ez dakik, ordan zein behar dek, gizon danak gorakai asko zezailo dek, intentatu ite dek, eta salta horia, beti zukek arau horitu izanetan, salto itia. Naiz da baloia behaien ez jun, behintzat tokatzen da horrari juala horre hon. Baina asko zezailo dek. Gio, ja partiduko momentu honetan ikustek tuzidanak izango gila horrenengo saltatzaileantzako, dana igual dituk. Eta horren gero ikusi goian ni aurre eixo pasako nau, atze dana lagako jau saltadorik gabe izango jau, baina bueno, ni aurre junta horrenengo saltadorik. Gomezek ez du asmatu, zorionez, baina berriro ere, ostikada bikaina dura erakutsi du. Eta bitik enotengo baitut. Durangarrak baloiarekin, ezker galerun. Ez dute hor, pase hori ondo egin. Aban, egon hor. Durango boi aurre eroizio baloia. Aban, izan da beraz, baloia Zarauztarrentzat. Gaizka Zuleika dena den hortzi zegoen Erne. Eraso alduari moztu alizateko. Baloia Zarauztarrak meleak garbi ikuste dugu nagusi zinetela, mele horietan. Bai. Ez dizkio baloia asko lapurtu, baina meledanetan aurreaka guaztik, erasoa azteko asko ze errexo, porque ya aurreaka hua. Eta defenditzen nago nien, oso garrantzitua, porque behar egatzea gazu zehaztik. Meleian aurretik nola ezin duen, egon. Baloia auguri hauan, eraso hasi, kale bat indio hor pase batian. Berez komplikatu baituk eta gure baita bilan zatzuta guen. Melea prest, hortxe dutu Zarauzko jokoa, ostikoa, berriro ere berehala presioa egitera Durangokoak, baloia zuzenean kanpora joan da, Tuxa. Hor ja ni aurrea pasatzen hau, horrengo saltadore horrei presionatzea, gillo. Hor txertatu jau gertitzen. Atera dute Durangarrak. Baloia aurreruntza. Haberik ez, une batez, baloiak. Durango guztazio joko hortan, ostikoa bota, baloia kontrolik gabe, erotuta alde batea bestea, hor moldatzeko ondoen Durango. Eta gure errua izan nuen, joko hortan eroitzia, eta ez gelditu pixkat, mola, delanteoak agrupatu, organizatu pixkat, eta iriki ez da. Mele berria, horrela adirazi baitu Luis Bustindu epaileak. Durango katera. Baloia eskotarentzat. Ezin gelditu. Eta marka berri bat. 15 eta 10. Aurretik ipintzen dira Durangarrak. Orain honetan jokaldia ondo eraman dute. Meletik ederki atera eta azkenean 17 zenbakia Alex Eskota izan da. Entzaio hori egin duena orain.
Beste 2 puntu lortzeko aukera izango ditu Amar zenbakiak Gotzon Gomez jokalariak. Ezkerroinez egiten ditu jaurtiketak. Hordi joa Durangarra, eta ez da Durangoko markagailua gehiago mugituko, beraz 15 eta 10rekoarekin gelditzen dira. Atera du Iñakik. Zuzenian kanpoa junden, orduan joko azten mele batekin, zelai erdian. Durango nalde. Melea beraz, Durangoren eskuan. Eta baloia berriro ere kanpora irten da. Durango atera du beraientzat, eta epaileak jokoa gelditu. Durangoko aituxian golpe pitatu ziok, baloi gabe desplazatu indialako zerozko jokalari bat. Ostiko zaterako du Iñakik. Zuzenean kanpora. Eta metro batzuk aurreratuz, dagoeneko Durangoko zelaian. Arbitra pelikula montatu. Zausko jokala iban nitzion bendaje bat iten txorkatilean bihurritin nialako pixkat, eta nitzion zelaian barruan. Osei momentutan jokoa sartzeko, eta hor bihaltzeziak kanparten behar dutela. Durangarrak erne ibili dira hor, baloi hori erortzean beraiek hartu baitute, hori abantaila izan da. Eta jokoa gelditurik, Luis Bustindu ipailearen agindupean. Dena den hor, Joseba markagailuan hurbiltza dute, 15 eta 10, hori ez da diferentzia. Eta nola ikusten zen duten zuek une horretan partidua? Partidua irabazteko ikusi ginen momentu osoan, Gazerik anpun ezuan puntu asko egatikan, eta guzteban gure erruak ituala gehienak, Bere jokoan erori, baloia ostikatzen da jardun, golpek, eskuro irikita baloia erori, eta gure erruak ituan, orduan, bueno, gure artean pensatzen gehien, jokatzen egin baina okerro ez dira jokako, momentu batien basiko baituko beto jokatzen da, buelta eman honei. Baina, bueno, partido bukara heldu bat, nahoen idea horrekin. Horrela amaitu zen azkenean beraz. Kezadarekin bezala zer nola moldatzen zate, entrenadore aldaketak beti ere izaten du eraginik zer nolako entrenatzailea da. Horitxarrok ginen aurten, aurrena beste entrenadore batekin kontatze ginen, eta bueno, eukizizkian arazo batzuk etortzeko, eta bere itxien gauz batzuk indiarrak, eta horren bilatu ginen dira temporada zita, entrenatzaile berri bat bilatzen da. Sortez Iñakik esala
aurkitu ginen, eta guztu, ez behakin. Orain ikanen gaitu behak asko ezagutzen, guk ere ez behai, baina, bueno, oin artekoak, entrenamiento politak egiten nahi gaituk, jendia juten nahi dek, eta partidotan, nahiz da, holako egun batutan kale ikarariakin, gehienetan ondo ibili gaituk. Denboraldian zehar bestela, Joseba, orain, denboraldia aurrera joanean entrenamentuak gehien bat zer nolako izaten dira fisikoak, ala taktikak, teknikoa, zertzen zer gehiago. Baloia egiten gehiago gehiago. Temporada hasieran egiten da fisikoa askoz gehiago. Eta, ja, behin aurrenengo buelta bukatzen nahi deneko, normalian, ja, entrenamentua fisikoa egite dugu, baina baloiak inkorritzen da jugadak egiten. Fisikoa mantendu garrikan epizat saietzea. Eta garrantzi gehiago emate jo, taktikai, jugadai. Orain ederki atera dute Durangarrak baloi hori, metro asko irabazi dituzte. Eta tuxa izango da beraz, Durango taldearen eta gogoratu 15 eta 10 aurretik dijoazela. Durangotik Zarauzko telebista eskintzen ari den partido honetan larun bat, arratzaldean jolazutako partidoa. Baloi hori ere ez dute kontrolatzerik izan, eta ikusi duzue botearen ondoren, zuzenean kanpora, hori abantaila Durangorentzat. Oso abantaila ondia, 22 barruan. Eta arazoan azatoztik, ostikua botatzen lagatzen nahi gehalako amarrai, oso libre jokatzen nahi dela, nahi du nahi da, eta presioi gabe jokatzen nahi dek. Eta ostiko batzu botatxi, klabat ditizki behar nahi duntu bia. Ikusi duzu, ostiko hori ere oso gora eta aurrera joan da. Eguzkiaren eragin ere igarriko dabelakotan. Erne. Hortxe baitaude Durangarrak. Markatikan hurbil. Indarrez marka hori egin nahi, orain artekoan ez dute lortu. Eta azkenean Zarauztarrak baloia lapurtu eta ateratzea lortu dute nola ala. Arrisku handia egon da jokaldi hortan. Bai, oso jokaldi garantzitu izan nuen, Aurrenengo denbora zatiko bukaeran gabeztia, asko presionatu ziren jokaldi hontan, 3-4 aldiz intentatu ziren, da oso ondo defendiuta, eta gu bentsat, hasita bezala, holako jokaldi jaindakeo, eta gure susmu hauan, behaiek pixka ondua joko zirela. 22ko marran barroan, baloia Durangok. Eta ikusi duzu, berriro ere, ostikoa jotzerakoan presioa azkar asko egiten ari direla. Alberto Zañudo aterako du tuxori. Arriskua Zarauztarrentzat. Eta jokaldia prestatutakoa. Goraka bota bigarrean. Ikusi duzue, variable asko dituztela tux batetan gaurkoan ikusten ari zareten bezala. Melez Zarauzentzako, Durango sortuin mol hori, ez tekizan kapaz baloia ateatzeko, eta orduan defentzai emate zaio, meritua eta baloia. Melea beraz, ikus dezagun Zarauztarrak baloi hori urruntzea lortzen duten. Indarrez nagusi bai, azkar atera beharko dute. Baina ostikoa ez da nahi bezain urruti irten.
Dena den hor meritua aipatu behar da, Durangarrena dela, zeren presioa orain ere, ostikoa jotzea zijoan Zarauztar jokalariari berehala egin diote eta behartuta atera behar izan du. Ikus dezagun, oraingoan ze jokaldi egiten duten estuxean. Oizko jokoa, lehen saltatzaileari bota. Lehen zatia. Amaitzeko gero eta denbora gutxiago. Eta berriro ere baloia kanpora. 15 eta 10. Durango aurretik oraindik markagailuan. Baloia Durangoko jokalarien eskuetan. Berriro ere Gomez izan da ostikada hori manduena, oraingoan bai, Zarauztarrak hartu. Eta Mark eskatu dit. Hori dek, defensateko abantai bat emate dena, eta da, 22ko zonan zaudenian, da baloi bat ostikatu da hartzea zua zenian, Mark goiukatze dezu, eta duan, defensa, ezin dik plakatu, Jokua gelditu itek eta puntotikan ateatzerek kolpe goain kale inzian. Kolpe ateatzeko momentuan inbiarrekin adek baloia laga idian eta hankakin ikutu. Eta askarro iteatik askotan itekin adek kasi zuzenian eskutikan hankakin ikutu voltau gabe. Eta goain motan arbitra bola entenditu digertau dala eta mele bat ikatu dik. Ondo esateatzea tikan golpe dik. Melea izango da beraz berriro ere. Zarauzko 22ko marran zartua ditugu. Atera dute baloia. Eta barroraino azkenean entzaioa Alberto Zainudok egin du. Ederki asko hausidu oraingoan Zarauztarren defentsa lana eta marka berria 20 eta 10 beraz. Orain ja diferentzia handia zen eta ikusi ezazue gainera Goton Gomez jauzitzailearentzat zer nola geratzen den baloia. Hori ez dut uste utz egingo duenik. Horrelaxe. Indar gutxirekin, 22-10. Jokaldi polita indik, eskerraldea ituan zabatzen, eta momentu batian, eskubigaldia ikusi libre, eta jokua zeharo aldatu diek, eta beste aldea baloia iriki, eta bueno, tartia bilatu diek, tarte asko zehon. Bai, ederki aprobetxatu dute zulo hori, eta horren ondorio, erdi-erdian marka egin, eta gainera gero ostiko hori transformatu, 22 eta 10 beraz, diferentzia hor bai, nabarmena zela. Eta horri erantzun bat eman behar noski Zarauztarrak. Dena den, azken minutuetan Joseba ikusten ari ginen, horrelako zerbait etorriko zela, zuen atzekalde horretan ziren, 22ko lerroaren barne minutu asko, eta horrek ondorio txarrak ekartzen ditu gehienetan. Ondo oraingoan Zarauztarrak. Mola. Baloia Zarauztarrak atera. Eskuin egade aldera. Hortxe ditugu Zarauztarrak oraingoan bai erazoan. Joseba bera indarrez hartu da hor. Atera dute Zarauztarrak, ez berriro ere baloia erori egin zaie. Pasian kale asko ite gero, eta lortzen dira mentaja, gero
pasetan galdu ditu jau, defentsa igaina denboa ematezio presionatzeko, eta Rubian, baloia eskuetatik irriztez egiteko zerbait erabiltze duzu edo ez. Existitzi, produktu atzu, baina, bueno, gauza begondo pasatzea. Eta gaurko hontan, kaskar xamarrak izan ditu paseo. Baina, irriztitia, bueno, justifikazioa izan laike rurilla daun egunetan, da, bustina daunean, da, baina, ondarreko zelai batian, da, daun eguzkiakin, baloia irriztiteko etxeko. Ederki asko oraingoan. Gabriel Sánchez azenolako metro aurreratzea egin duen. Iriki bat egingo dira, baloia ateatzeko. Ederki asko orain bai, jokaldia, ondo hauzi du berak. Baloia ez tekarte, baina baloia lurrian zehon da guk aurraka nola gindozen, mele guretzeko. Melea izango da beraz, Kirkila jatetxearen zat. Zarauztarrak orain bai, 22 lerroan, baina Durangoko 22 lerroan barne ditugu. Ikusleak denbora ezke, noski abantaila beraiena baita 22 eta 10, eta arriskua dudarik gabe, Zarauztarrak sortzen ari dira. Eta hortxe ikusi duzue. Iker Iruretagoiena edarki asko sartu da, eta marka berria lortu du Zarauztarrentzat. Leno jokaldean igualtxu izan dek, Euskatu dira delanterak 2-3 aldiz, baloia ondo atea dio batxeaka, eta 3 laurenetako ezabaldu, defensaziok buskauta, eta eskinetik sartu ingaituz. 22 eta 10 eta Iñaki Osak ez du guzte, kasu honetan ere utzegingo duenik. Lehen pare bat jaurtik eta utzegin ditu, baina hau benetan erraza da. Eta bai, 22 eta 17, beraz, berriro ere hurbildu egiten zarete lehen zatiaren amaiera honetan, horrek beti ere Bai, animoak ematen bigarren zatirako, ez da? Bai, 5 puntuko desabantailak inazio, 12 puntukoa, alde asko dek. Bueno, besterik gabe atzeen aldira joan ziren jokalariak eta geu ere atzeen aldira joango gara, baina berehala bigarren zati interesgarri honekin itzuliko. Beno, berriro ere ongi etorriak kirolzaleak, rugbiko bigarren zatiaren hasiera honetara, gogoratu lehen zatiaren amaiera, Kirkila jatetxeak 22 eta 17 galtzen zuela, eta dena den, bigarren zatia hasiera honek garrantzia handia zuen Joseba, zeren ikusi ahal izan dugun bezala amaieran diferentzia hori laburtu egin duzue, 5 puntotara jaitsi, eta zuek lortu ezkero lehen zati honetan marka bat, partidua berdindu egiten zen eta beste itxura bat, eta? Bai, deskantzuan suposatzek, instruzio berria jasotizkiaula, gure jokua konpondingo jaula pixkat, eta buelta emateko aukerien gabezi 5 puntotaz, baina? Zueko hartu zineten, atzeen aldien hitz egin zenuten, behan jokoan erotzen ari zinetela, edo gero partidua amairan konturatu zineten horretaz? Ez, konturatzen ari ginen, da pixka komentau ginen, baina ez ginen izan kapaz buelta emateko. Nahitzen ginen amarra oso libre zehola, nahizu nahiten nahizala, ostikuak eta gu bere jokoan eroitzen nahi ginela, lasaitu behar ginula eta delanteraz pixka gehiago jokatu, baina ez ginen izan kapaz ziteko. Dela den, zuen 3. postu hori azken finean igoera fasea jolazteko baliogarri esan daiteken puntu hori. Erne, erazoan bai ditugu Durangarrak, zorionez hor pasea egiterako arazoren bat izan du. Ikusleak ensaio eske, baina ez da hor ensaiorik izan. Golpe bitatu zidu kontra. Durango jokali. 22ko marran barne. Arriskua orain. Ikus ezazue jokalia prestaturikoa izango da.
Ondo, gelditu dute. Durango jokalaria, metro eskas batera. Marka marratik. Aban bate honde, baloi hor aurre erbizio baten bate. Eta mele bat. Gautxo hozik hor markatikan 2 metroa. Posi hartzokin, baloia. Kontrolatu gabe erten hor meletikan da, bueno, gure jokalaiak indik markain berezean, orduan mele Durangotako 5 metroa. Markako zonia kontraioa sartzikenien baloia eta ik marka egiten dekenian 22 ez baina euk sartzekenien baloia, markatzekenian nesate prausien eta oso presien eta olako, 5 metroa mele kontraioa entzako. Aldaketa bat Ondo, Zarazarak. Oso hori jotarra sartu dek. Hemen sortu jakin. Ibon Osa, bai jauna. Eta Gregori berten dek. Baloia dute errekuperatu egiten dio. Ondo, metroak irabaziaz. Eta hor arbitruak, mele nola desein indan, altza indian danak, errepikatzea eman di, baina, baloia dubia kontrola nola ginen, baloia guretzeko. Hori gainera azken finean beraien zetarrak urtsoa litzateke, ez da? Ikusiaz galtzen ari dira metroak, altza edo bestera gota, ez da? Hori dek. Eta hor arazo batzu egiten hasi ginen, meleen, beren talonatzailea ostikoa ematen baloia sartu izan bezala. Ikusi dugu hor baloia kontroli gabe atera dela, eta horren ondorioz ez du zure batere izan duzuela. Hori dek, baloia hor pasillo herrira botatze dunean, kontraioak ez tekira bastea zuten, sino que ostiko fuerte bat ematea, eta horren ideanketan rebotatzi baloia, eta beren mele altzartze dek. Eta ez bai, hanketan rebotatzen, ertetzen dek antiroa bezala, edo zen zulotatik gan, ez da? Hor azpian, melean zaudetenean zer ikusten da? Justu aurrekoaren hankak, ez da? Bai, hor izaten dek ahotza batikan, medio melek eta talonatzaileak eskuakin arkarri ikutzeitu, noiz baloia sartu abisatzeko, eta gero medio melek beste da noi oiu bat iteziuk, jakiteko noiz inbiar sartuko den baloia eta bultzatzeko. Eta behin baloia barruan da honien, egia esan aurrenengo eta bigarrengo lineak ez diago askoikan ikusten, bultza egiten dira, 3. linearek artetu hon bihar duna eta zirrikotatik baloia nunda hon ikusi, ertetzeko. Baloia sartu aurretik bultzatzen asterik ez dago? Ez da, ez. Eldikan hon bihar du mele. Horia, izaten normean habilidadia, ondo koordinauta egitzia, talonatzailea, medio mele, eta danan bultza, no? Nire berri bat izango da. Zerai erdikaldean. Tatu egostiko bat botaiek eta Sarozko jokalari batzuk zitsa bezen aurrea duta. Legez esatei korrik emiatekela atzea. Berriz jokoan jartzeko. Ugatzek agindua zen, baina oinez. Aprobetxatuaz urrengo jokaldien noiz hasiko dan, urre oteatikan. Eta bueno, normala, hori beti gertatzek. Eta bain gotan, oso lege-legea zuzorrotzea pitatu dikori. Hogeita 2 eta 17. Jarraitzen zuen markagailuak, bigarren zatia ziera honetan. Ostiko, zikusi duzue, futbolai baliz bezalaxe, atera dutela hor Durangokoak, arazoak, Zarauztarren
Orain bai, atera dute. Baina baizki, baloia zelaien erdian zio, baiek kontratakzioa zikutuk. Gaina ederki asko baloiak orbote arrarorik ez duekin. Erne. Eta ensaio berri bat Durango taldearentzat. Ibon Baztegi eta izan da. Ensaio berri hori lortu duena. Gauzak beraz ez ziren bat ere ondo azten bigarren zati honetan. Eta aukera izango du berriro ere. Koton Gomez 10 zenbakiak. 5 punto hoiei beste bi gehitu izateko. 27 eta 17 une honetan. Lortu ezkero transformazioa bi gehiago izango lirateke. Horra hor, Gomez. Primeran gainera zuzenean ikusi izango dugu nola jaurtitzen duen, eta bai. Lortu du, beraz, 29 eta 17. 12 puntutara igo da diferentzia. Baina oraindik bigarren zatiaren hasiera zen. Lehen Joseba Kaitetutako jokaldi hura ere erabaki horra izan da, zeren baloia Durangoko zelai aldean zegoen, eta itxuraz eragin handigabeko erabaki bat zen, baina ikusi duzue baloia beste kaldera etorri da, eta horren ondorioz azkenean Durangok 7 punto gehiago batu ditu, 29 eta 17 beraz. Zuxean Lazaro Valentziaga. Ez dute zarauztarrak irabazterik izan baloi hori. Eta epaileak jokoa geratu du. Eta linea igorpe pitatu ziok, aurre auteatik. Durangotik Zarauzko Telebista rugbiko norgeagoka interesgarri bat, liga amaitzeko azken aurreko partidua zen. Garaipenak Zarauztarrei 3. postu hori ziurtatzea suposa zezakeen. Eta azkenean gauzak okertu egingo ziren, baina itxuraz ja esan genezake Joseba beste emaitzak ere zuentzat onerako izan direla. Bai, nahiko zertu dio bamen gontan, Hernani gurekin empatauta ziokena, galdu egin dike jarunaldi hontan, guztien kontra. Eta, bueno, lehen bezala segiten dira, biak empatauta, 3. postuan, baina aberaxak gure alde, ziok. Orduan dana azkenengo partiduako gelditzelek. Azkenengo partidu hori datorren asteburuan ospatzen da gainera, ezta? Bai, Zarautzen izango jau, Arrasaten kontra. Bueno, badakizue rugby zaletu guziak eta telebistaren bitarte zaletu egiten ari zaretenak ere, hurbildu datorren asteburuan Asti rugby zelaira, Zarautza eta Arrasatek partido garrantzitsua jolastuko baitute, bereziki noski, gure margoentzat, zeren Zarauztarrak irabazi ezkero ziurtatua izango dute igoera fase hori jolastea. Epailea hor apaiza baliz bezala bi jokalariekin berriketan. Bai, leheno komentaria Meleta nola ostikoa jotzen izan talonatzea baloiai eta gezinen kontrolatu. Taruan horko hortan, bueno, pizkat gelditu zizkio talonatzea horrei ez ostiko dugu botatzeko. Ondo atera dute Zarauztarrak, ikuz ezagu metroak aurreratzen hasia ditugu. Ederki geratu dute hor. Plakajea dotorea. Azkenean ez dira hor metro gehiagirik irabazi. Eta Durango ikatu zio golpia. Plakatuta gero, indiet bere borkutza bota, Zauzko zelai aldea, baloian irtera, oztopatua. Iker Lopetegi ezker galetik sartu nahian zebilen. Ezin izan du bere helburu hori burutu. Eta orain berriro ostiko baten bitartez ikuste duzu lehen aitatu dugun bote horiek.
Ikusleak ez daude oso konforme epailearen erabakiarekin. Mele eskatzen zuten ikusleak. Bai, baina ez, Durangokoa sartu diek markako zonea, eta gero gure jokalaiak anulatu indi jugada, marka bat ino. Ondo orain, defentsa lanean zarauztarrak. Eraso alde hori geldituz. Eta ez golpe bat. Golpea izango da beraz Durangorentzat, jokalari balurrean. Belarriak asko sufrituko dute hor. Askotan ikusi izan dugu Bai. 5 nazioneseko jokaldietan, jokalarien artean belarriak guaesteko alako zinta bat eramaten dutela, eta? Bai, hori izatere batez ere Meleetan eta horrela. meleetan, aurrelaiak bultatzeko orduan izterran kontra dauka belarria eta aurreak atzeak asko sufritzen du belarria. Ba, 3 puntu gehiago egiteko aukera, eta badakizue jaurtitzailean izena dagoeneko denok ezagutze duzu. Gotzon, Gomez, eta lehentxo ere honelako jaurtiketa bat gauzatu du, ikus dezagun orengoan, erditik, dotore asko, eta horrek zera suposatzen du, 3 puntu gehiago, 32 eta 17, hor diferentziaia handia zen. Bai, ja, dobleko bentak atea zideko, eta 17, eta bueno, eta gaina ikusteguan, guk ez ginela partidoi buelta ematen. Zuen jokoa etzen dutela egiten. Igualtxu segitze zian, eta behaiek guztua, ostikoa botatzen, ostikara oso hona zukek. Eta etekin ateratzen diote, egoera horri, bakoitzak bere jokoa izaten du, eta orain azten olako golpe hartu duten, bi jokalariak, bata bestearen aurka, asmo txarrik etzegoen ez baten ez bestearen aldetik, baina golpea izaten, abia da oso anua, eta orduan beso horrek abia da gatikan ematen diken golpia handitza magaren. Tuxa Durangorentzat eguzkia ere gero eta itzal luzeagoa sortarazten. Hor beste aldaketa egiten dio, da Manu Zartzerek, Imano Lentokian. Manu Pelaez beraz zelaira, rugby zelai honetara, ondo berriro ostiko zatera. Horri joa Zarauztarra. Ostikoa, zuzenean kanpora. Igoera fasea joazteko aukera izango duzuela beraz itxuraz, eta igo nola, Joseba? Horrenengo divizioa. Izango osoak bigarrengo divizioa bezala. Altuenadek divizion de honor. Espainia osoen jokatzeana. Eta ondo horren zatorek horrenengo divizioa. Eta horrenengo divizioa erizioak multzotan bananduta. Gure multzua de grupo norte zateana eta hor garestik Naparrua, gu, Herrioxa eta Aragoikoak. Eta hor, lortu ezkero sartzea, suposa ezagun Zarauztarrak heltzen direla lehen maila horretara, nola ikusten duzu zuen burua lehen mailan datorren denboraldian. Bueno, teknika aldetikan ez dio arazo gehi ikusten, nivela igualtxoarek, hemen eta aurrengo divizioan. Pasake fizikoa asko gehiodek, taldea asko handiagoak izan bihardiek, asko gogorro de jokua, fiziko aldetikan, eta bueno, aldeotatikan pixka murriztuta gauztik. Plantilla guk justua sakau, eta entrenatzeko ere nahiko arazo ikitizkia bi entrenamito egiteko hastian, aurrenengo divizioan sartzia, subosatu biharko luke, entrenatzea, gexio, no? Hirugarren egun behintzat hastian, aldeotatik saia sakau. Dena den lan ona egiten ari da Kirol Elkarteko rugby atala,
infantil mailan, kadete mailan, hortaldeak badituzue, eskola artean ere alizarete, azken urteotan lana egiten, eta horrek lehen edo geruo eman behar ditu bere fruituak, ezta? Bai, hori de aurrea begira lan bat, ez de guain motxian errezeltau asko egin mango ditunikan, ikusten nahi gaitu, pentsatzen, 5, 6, mendikan 7 urtera, jokalarien remesa berri bat usartu behar duela. Ikusiko diau. Artengoan dena den, joan den urtean aurrekoan juvenil izandako batzuk ere hasi dituk, Bai. eta igerriko die, gorendik ere maila hontan ja beste gauza badekela, ezta? Baina ondo jartu nahi ditu, Oso ondo zabiltzaztik, eta teknik aldetikan ez da problemikan egongo. Arazo izangoek, talde oso murriztu esakaula, eta entrenamendu aldetikan, kostatu ite zaigula. Lanagatikan eta eskolak eta tal. Horren bi entrenamendu itiak kosta ite zaiguk, horrengo divizioa, talde motz-matzekin eta bi entrenamendu hastian eginaz, sufritzia tokatuko litzateke, asko baino. Eta igotzeko fase hori nola antolatua dago? Hori goain ikusiko jau, Niretzegat, baina normalian izaten dek, hemen Euskadiko ligatikan, bi klasifikateituk, Navarra Errioxatikan beste bat, eta Aragoitikan beste bat. Horren lauen artean ligila bat egiten diek, bi gora jotzeko. Oraindik dena den gauzak ez gara ziko saltzen otzoa arragotu horretik. Lehen da bizi datorren astean Arrasateri irabazi egin beharko zaio. Bai, partidu hontaide horrekin etorri ginen, ja garbi lagatzia da, fase asensoko klasifikazioa, eta ikusi ze gertatu zaigu, datorren zapaturako ez. Tamalez, Zarauzko telebistak itxuraz ez zion sorte gehiagirik eman Zarauzko taldeari. Ikusi duzue berriro ere zer gertatu den, leheno Josebak aitatutako ostikada hori eta baloia errebotearen ondorioz Durangarren zat izan da. Behin eta berriro joko hori erabiltzen ari dira, jokaldi hori. Eta etekin atera eaz gainera. Tuxa izango da. Zarauztarrek jokoan ipiniko dutena. Zarauztarra baloi ateratzen. Iker Lopetegi geratu egin dute hor. Eta epaileak jokoa gelditu. Presionatzen nahi gaitu mele, oso ondo, behaiek arraso askokin baloi ateatzeko. Hor metro asko irasi dituzue, presio ere ona izan da ondoren. Aban bate hondek, Durangokoa. Durangoko aban, dakizue hori baloi aurreruntza botatzea edo ies egitea dela. Eta melea Zarauztarrentzat ikus dezagun, oraingo honetan, ohizko jokaldi hori egiten duten, ez? Zehadarki Iñaki Bizkor sartu. Metroak irabazia Zarauztarrak. Atera dute baloia. Eskuin egaleran. Ostiko zaurrera. Mol bat zelai erdian. Horrelakotan baloia ateratzea Joseba. Nola egiten duzu? Zeren kanpotik ikusita badirudi hor baloia ateratzea ezinezko dela. Hor garrantzitsuna baloia eramateuna lur eroitzian bere zelaia aldea lagatzia baloia garbi. Ez lagatzia gorputzan kontra, ez dela beste jokalaiak gainean eroritzea aitukenien hor, atrapauta gelitze baloia hor. Garrantzitsuna den metro bate lur eroitzea zelaia aldea laga baloia,
Eta horren gainetik pasatzean, nahiz da geho erori erdian eo, baloia iazio gatzian. Horren, baloi hori etatzen errexo dut. Berriro ere ikusi duzu, Melean zer egin duten Durangarrak. Indarrez, nagusi Zarauztarrak. Hortxe dugu Zarauztarrak baloiarekin erasoa antolatu nahiean. Baina nik uste hor Joseba gertzen zaizuela diferentzian markagailuan nabarmena zela eta animoa ere ez dakit. Zuk nola ikusi duzun hori, baina horrela kanpotik ikusita ikusi zaizuela nahiko burumakur eta nik uste amaieran ere pentsatzen, ez da? Horrela, bai, konturatzen eginen tuzioan onda eginen, gure baloia hasiera mentza asko irabazi ginetun, da behaienak arazo asko jartzen nahi ginen. Meletan presionatzen nahi ginen asko, beti bultzaz, eta behaiek atzeaka. Moletan eta, baloia gatatzen nahi ginen, osake, delantera baloia irabazten da ondo zijoan. Baina, gio, baloi horietan ez ginen bate errentikan ateatzen, Eskuartu zian, ari ginen behaien jokuan eroitzen, ostikuak, pasi handa kaskar, eta buelta egin eman. Situazio horrei da, baina, konturatzen nahi aiz, juniten izakela partidua. Bai, denbora aurrera zijoan eta 32-17 horregetzuen gehiagi laguntzen. Oraingoan Zarauztarrak egin dute lehen aitutako jokaldi hori, edarki. Baina azkar gelditu dituzte hor Zarauztarren asmoak, metroak ez dira horria bat ere irabazi. Durango golpetik eusio. Zera dute Zarauztarrak bizkor. Orain bai, metroak aurreratzeko asmoarekin ostika da. Ikus dezagun, ondo kontrolatu Durangoko jokalariak. Eta ostika da, oraingoan ez da berak nahi bezain ona izan, ikusi duzue presionatuta jo duela, agian gehiegi apuratu nahi izan du jokaldia. Korrika eta azkenean gero arazoak ateratzerakoan. Eta baloia Zarauztarrentzat izango da orain. Beste baloi bat erori da zelaira. Hauretua bain hemen baloia zeagatik, minutu erdi bat galduta. Durangokoak baloia horre dira botatzei, Ondo, ederkiazko oraingoan. Gregorio puskatu di barren aldetik baina geho ostiko oso luzea botaik. Beti onostik horri segitek inorrez. Asmoa ona zen, Gregorio Aldabaldetrekunera, baina Joseba gaitatuta bezala ostikoa zuzenean aurrera joan da, urrutiegi.
Ostiko eta jarrai egin nahi, baina ezin. Hogeita bitik anatego Durango tarrak. Ondo, orain bai, ederki baloi hori kontrolatua Gregorioren eskuetan. Hortxe ditugu Zarauztarrak erasoan. Ondo orain metroak aurreratu, oraingoan bai. Bai, oso ondo, zenten osio gor egalia. Ensaioa marratik urbi Zarauztarrak. Gara abierta, baloia irikitze dira. Beste galera. Eta sartu inek. Eta sartu du, bai jauna. Iñaki Orbegozo indarrez hartu da hor. 5 punto bera Zarauztarrentzat. Eta 32 eta 22 suposatzen du horrek. Markagailuan 10 puntutara ipintzen dira. Berriro ere Zarauztarrak. Jokaldi hau bai, Zarauztarren ohizko jokaldia. Baloia ondo eraman duzue hor eta azkenean gainera jokaldiari ederki etekin atera. Hor. Ezkerregaletik hasi eta eskuinean amaitu duzue. Han indizki hau pare bat abierta, delantera intenta bia usartzia. Gelditu igunean baloia atxakatea. Iñaki ditokatu zaio, hauen gontan ez gelditu eta barroin sartu du. Iñaki Osak orain beste 2 punto lortzeko aukera. Hor dijoa bere jaurtik eta kaskarra. Ez zuen ez bere eguna Iñakik. Eta 32 eta 22 horretan mantentzen da markagailua. 10 puntuko diferentzia zen. 2 marka lortzea. Oraindik ere bazen denbora hor. Baina ikusi dugu dagoeneko denbora galtzen ere hasia direla Durangarrak. Lehen ikusi duzuen bezala baloia zelaira erortzen utzi edo. Nekea ere bi taldeetan gero eta nabarmenagoa da. Eta askotan neke hori irabazteko aukera bakarra itxaropena izaten da. Partiduan sartu eskero beste marka bat egin eskero. Bagian indar berriak ateratzen dira barnekaldetik. Mele bat adierazi du epaileak. Hortxe berriro ere Zarauztarra jaunda jabe. Mele eta mentzat ez dago zerezanik oso ondo aritu zineten. Hor hausten saiatu dira Zarauztarrak. Ezker galera, ondo. Ondo. Hor baloia utzi, lehen Josebak aitatuta bezala, ederki asko berriro ere beste kaldera jolastu nahi. Eskuin aldera orain. Ederki jolastuta. Azkenean plakatu egin dute Zarauztarra. Eta Durangarren erantzuna izan da hori. Horrela jagatatuz, baloia, tutxetan ondo ibili gaitu, meletan ikusteak guri irazizkea, presionatu indiau. Ez diona indek horrela jan jokua, geho. Joku irikian, baloia pixkat utzi, delanteroa tornilloakin, baloia kontrolatu pixkat, eta delantera ondila hauek eta gehiago jokatu ziar ginen sentido hortan. Eta gehiago behin ja, klaru da honian, da defensa buskau honian, horren, irula horrenetako aiatea. Egia esan zuen joko agindu zuenean jokaldi dotoreak ere ikusial izan ditugu. Baina ondo orain Zarauztarrak. Oso ondo. Tuxa pitatu digo. Zakigu, baloia nik ez dira bentzat oso garbi ikusi hor baloia irten zenik. Eman ezian lentzioa askatu gula baloia. Kanpo hartu baino lehenu, baina bueno. Epailearen iritzia izan da hori. Eta Tuxa Durangorentzat.
Arbitroa berriz lineai. Tiratuki golpe, aurre auteatikan. Golpea beraz Durangorentzat. Eta badijoa Gozon Gomez. Bere ezkerroin horrekin metroak irabaziaz. Ordularia gelditzeko itururik ez, epaile, obai. Ez da gelditzen rugbian, Ez balimada lesio bateatik ganeo jokua gelditzen bada, olakotan bai. Baina bestela korrituadek denboa. Egia esanik uste hor jokalarien arpeiak ikusita biak ere eskertzen dutela, atzen alditxo horiek, nahi zuen kapiskat arnaza bueltatu eta indalberriak hartzeko. Hogeita amabi eta hogeita biko diferentzia zen. Nele normal badek, metro bat hogeatu gaitu, baina kontrolatu azitxio, nahiko berdindua. Eta jazta, arbitroak montatze golparipe bat, denboa galdu, Errepikatu arazi egingo du berriro ere gainera. Eta bain golpe gainera zauzkoa. Eta azkenean golpea. Hor, ez zegoen Manu Pelaez oso konforme erabaki horrekin. Luis Bustindu epaileari golpe horren zergatia eske. Eta Gozon Gomez berriro ere. Ez zaiguen zerra zaztuko jokalari honen izena. Bere ezker oin hori izan baita erabaki horra partido osoan zehar. Metroak berriro ere irazi dituzte. Zuzenean joan da baloia eta Alberto Zainudok beste tuxa ateratzeko aukera izango du. Atera dute baloia. Arazo asko gor baloia ateratzeko. Zandele Durangontzako. Ez, berriz ostikoa gora, berriz arazoa ez arautzentako. Hortxe guztiak egun partidu, Ostiko horietan ez jakitia kontrolatzen, ez jakitia kontratakatzen. Okoa geldirik berriro ere. Markagailuan 32 eta 22 Durango 10 puntuko diferentziarekin. Eta Mele Berria. Atera dute Durangarrak. Paseaka eskarra. Aban indi eta Mele guretzako. Baina partido guztia hortan juten nahi da, ituxetan, guztiko hauetan ondoren dagoen tuxian eta Mele hau edanetan, denba guztia hortan juten nahi da. Ostikoa orain Zarauztarrena. Gainan botea ikusi duzue jatorra izan dela. Eta erantzuna Durangok eman diola. Guzti ondarrizko zelaia nola da, jasuluak eta sabek. Eta askotan ekilibrioa mantetziak horrik eguania. Ondo atera dute hor Zarauztarra, beste kaldera, ederki. Jokatuz, ondo. Iker. Iker Lopetegi minartuta lurrean. Eta Alberto Zainudo, baloia ateratzeko prest berriro ere. Ondo borrokatu dute hor Zarauztarrak.
Juan Angel Iriondoren bitartez, baina azkenean. Ostikoa, arazuak. Zuzenean, kanpora. Tuxea, baina ja, gure zelaia marruan gabezti. Golpe bitatuzio, jokalarien bat, jomoz kanpo geldituak eta bere zelaira etorri eta atzetik sartu biharrian, kostaun batetik sartu dalako. Igor golpea beraz, eta hortxe daukagu, Gotzon Gomez prest, beste 3 puntu lortzeko. Kontrako taldien dakakenian eta badakik ostikoa botatzen jokalari oso hon baziokela beti ebitatu ditu golpea. Aldak mouan, hogeita bilan urre dian abintzat, editatu nola ala. Normali baino kontu gehiago egita. Hortan pixakale inginen, ikustek zema golpe egizkien Durango tarre bat. Hor di joa Gomez, eta ez, makila jo. Hor, sortea Zarauztarrak, ziur nahitea egitera joan ezkero eunetik ez lukela balbera ere joko, baina oraingoan hortxe joan da, eta makila jota kanpo latera da. Oso arriskutzu, jokaldiari, porque normalien ez tek espero makilian jota rebota eta etetzia. Eta gainen makila jotare, askotan luxe xamar ertetze de baloia, eta hor gelditzek bi talden artian, eta, claro, eraso dijuana, aurraka korritzen oso arriskutzu izatek. 29 Esteban Iturralde zelairatu da Durangoko taldean. Denbora aurrera zijoan, azken 5 minututan zartuko gara. Berehala. Atera dute Durangoarrak. Hortxe dugu, Gomez. Oraingoan ez du ostikoa egiteko asmorik erakutsi. Eta epaileak jokoa gelditu du. Zepitatu zio golpe, pizkina daitzeekena, no? Baloian itera oztopatu ite jau, gainero itxaguan, da, Bertoztiko babotako jo. Bai, makileta da. Berriro ere Gotzon Gomezek eskatu du jaurtiketa egitea. Beste 3 puntu batutzeko aukera Gomezentzat. Hor joa bere eskarroinez, oraingoan ikusiko dugu. Zutabea jo, edo barrora botatzen duen. Eta ez, oso jaurtiketa kaskarra izan da hori. Arraroa ez da, jaurtiketa hori, agian beste asmoren batekin egin ote du. Eta besterik gabe paila partido amaiera adirazi du, beraz, azkenean Durango 32, Zarautza Kezkila jatetxeak 22, eta kiroltasuna partido amaiera. Bueno, Joseba, resumen gisa, ezan hori, Zarauztarrak zeuok galduzen dutela pixka bat partidoa, ez da? Bai, bere jokoan erori ginen, ez ginen jakin izan gure jokoa egiten, eta gure delanterei probetxu ateatzen, eta bueno, partido txarroietako bati, eta garrantzitsua ziren 2 puntua, Bueno, datorren asteburukoak ere funtseskoak izango dira, ada joatea espero dugu rugby zaletu guziak, eta Josebari bakarrik mila eskerren hemen gaurkoan gurekin izategaitik, Joseba, urrengo batera arte. Eta ikusentzule guzioi, besterik ez, mila esker eskaini diguzuen arretagatik, Jomari Zubiaurren izenean, Arratzaldeon, eta urrengo batera arte, datorren astean ere, zaiatuko gara zuei, Zarauzko kirol retransmisio bat ekartzen. Arratzaldeon!